Ai. Bueno, pasadan udan, lagun batzukin joku batera jolastu gauen. Asuntua zan, elkarri esan biegen utzala, burura hola, pa! Modu instantaneo baten, etortzen jakun hiru ezaugarri. Osa... Nineo, no? Bai, pareko laguna deskribatzeko balixoko leuken hiru ezaugarri. Bale, nik ez dakit sekula jolastu dozuen. Bueno, ma, joku honeik oso arriskutsuak izan leike. Ze... Zuk botatzen duzu hola ustekabien harrapetan basau, ba, botatzen duzu hola pa, modu impulsibo baten, eta igual ba, batzutan anki esartu zeike. Niri paso jaten beste lagun batekin, esan uste, mega, kepa, esan deskribatzeko, niri deskribatzeko ezaugarri bat, venga, bota, venga, bat, bita iru. Eta nik aukera asko nituen. Nik esan alnutzan lagun horri, ba, eskuzabala sala, jatorra, alaixa, atsegina, baina ez, urte jaten, potxolita. Osa, ez garrapa unien nuen, hola, apur bat, despistauta eta esan nuntzen, bueno, ba, potxolita. Osa, nik unen nuntzen ezatia entrainablia, sala, bezarkatzeko modukua, baina, potxolita. Osa, arrapa hueuen, moskeo bat lagun horrek, ondigan lagunek izeten jarraitzen dugu. Bueno, hori uste dut behintzat. Bueno, ba, pasadan udan, beste lagun batzuekin, joku ontara jolasten genbiltzala, esan gauen. Venga, oink, kepai botakutzu ezaugarrixak, eta niri buruzko hiru ezaugarri esatiago kitu zanean, honeik izan ziren, urren ez urren, botan ustien ezaugarrixak. Lelengua, hola, baina oso instintiboki, eh? Venga, kepa, a ber, kepa, zer da, bat, bita, iru, eta batek, marikon! Eta nik esan gauen, hombre, a ber, nik ez tot esango denazen nik. Baina ez dakit hori ezaugarri bat dan. Osa, bueno, esan guro, ez dakit dan izaera klasifikatzen dauen ezaugarri bat. Osa, niri etxaten inoiz bururatuko norbaiti esatia, venga, esan nire ezaugarri bat, heteroseksual! Nutzat esango, ez dakit da nik esatia moduan. Zagarra guztetak jatzu, o konpotia guztetak jatzu, o txarrianka jatia guztetak jatzu. Ez da gusto bat, osa, ez da izaera deskribatzen dauen zerbait. Gero konturatu nintzen, igual lagun hori ez zebilela inbeste nire orientazio seksualei buruz. Osa, konkretuki, esan gurot. Marikon horrekin esan gure eguela, ba, igual, ba, enintzela hola gizon prototipua. Osa, hau da, ba, goxuan itzela, empatikua, sentibera, Jesus emakumia, ba, zi hortik, ez dakit, ba, esan gurot. Prototipo hortako gizon bat izendatzeko, marikon hitza erabili baldin badau, ezke, a ber, ezke, hemen zazien dano mariko jazarie. Esan gurot, kamara hostien da zendana, mariko jadie. Ke pasa, marikones? Marikones, enfoka bondo, eh? Atara planue ondo. Bueno, bigarren ezeu garrixe izan zen, sortzailean itzela. Bien, hori beha egixe, bien. Bueno, horrek ez dauko buelta askorik, ez? Ba, historixak sortzen ditut, gauzak kontetia guztetak jat. Baina hirugarren ezeu garri batek itxin induen hola apur bat jokoskampo. Bai. Errexa. Osa, pertsona errexa nazela. Nik ez dakit hori oso ondo zela interpreta gondikan. Osa, zeituen esan ustien, ez, a ber, baina zara errexa, ba, dana ondo petzeta jatzulako. Eza, edo zein plani leikelako zurekin. Eta zan hauen, ah, bueno, bale, ba, hola bada, ondo. Baina gero bueltak emuten, klaro, ez que, a ber, pertsona errex bat oso gertu dago leike gixajo puta bat izetiakin. Osa, esan gura, oso zei espoteu en kuadrillakuekin, eta zeinek erungo da botia, venga, kepak, venga, zelan, etxakun importa, venga, ala, ze ondo, venga, zeinek ingutzo din usenta dia, venga, kepa, zelan, erreixa da, venga, inusente, venga, oporretan, enorafango gare, bueno, agunka aukeratuko, ze total, kepa, jakon ez importa, ez, eta berakin erreix edo zin lekutara joan leiken, ba, bire, igual emendik aurrera, gauzak importetan hasiko jat, eta kabroi bat izetan hasiko naz. Zereti erreixe izetiekin, bazkenin bati barrabilak infletajako. Bera, ez dakik gogoratzen duzuen zuek El Día de la Bestia pelikula. Hor, Alex Angulon personajiak, abare batek, antikristua noiz jaixoko dan susmua doko eta satanasekin konektetako gaizkixe egiten azten da, gaiztokixeak egiten. Eskale bati diru lapurtu, mimo egiten dabilen aktore bat metroko zulora gota, kotxie giltza batekin markau. Aber, ni behola zibina zen, eh? Aloro. Ez. Nio lehenaz hasiko. Ez nik giltza batzukin kotxe barraiago ezkero hasiko nintzak, ai ama, barkatu, eta joango nintzak ez eituen dendara, lubrikanti erosten. Kotxeko markak entzeko. Ez ni oso txintxuenaz, oso onanaz, opil bat. Bai, lagun bateko lezatzen duzke, zu opil bat zara. Bueno, bat zein gutzou. Alatabe, obe, opil ez betetako mundu bat, trau ezin dien aurreko eguneko ogizikus betetako mundua baino.
Horregatik, oso arronau nire lagunek emun ustien hiru ezaugarrixekin. Aber, geixo dauket, eh? Baina momentuz, ba, horreikik geratuko naz. Ta hori hola izen da, marikoi sortzaile eta erresonen partez, Gabon, eta eskerrik asko.